Ni Maider Oleaga naiz, zinemagilea naiz, eta gaur hemen Oian Eder Euskaren Etxean gaude, ze aurkeztuko dut Muga deitzen da pausoa nire azken luzemetraia. Muga deitzen da pausoa, da bi pertsonen arteko erlazio bat azalarazten duen film bat. Horietako bat hilda dago, eta bestea ni naiz, zinemagilea da. Orduan, bera da Elbira Zipitria. Eta ni hildo nintzen etxe batera bizitzera, eta beran bizi zela, jakin izan nuen, eta ez nuen ezagutzen, eta hortik aurrera hasi nintzen ikertzen, eta konturatu nintzen zen olako pertsonaia zan, eta erabaki nuen pelikula egitea. Pelikula egiteko lehenengo bultzada hori izan zen. Elbira Zipitria pixkat edo ni nuen egin, bera pixkat ezagunagoa izateko. Gaur egun eta beti, baina gaur egun are gehiago, nik uste Euskal Herrian, batez ere Euskal Herrian, Euskal Herrian hemen gaudela behar ditugula emakumezko erreferente gehiago. Pentsatzen dugu bakarrik egon direla gizonak gauzak egiten, eta hain batean hola izan da, gu atxilotuta ginelako etxearen barruan, baina badaude referente asko emakumezkoak eta horiek kaleratu egin behar dira.